gizon bat bizizan 3 alabagaz, eta zan bera alarguna. Eta egun baten, hain maite zituan beren alabagze, ez hautzen, zema maite dozu ez euro aita. Eta, bueno, zure izatezu lehengo zarrena zarata, zema gure utzezu zere aitari? Derantzu utzenik aita asko be asko. Eta gero, bigarrena bardin erantzutzen. Eta gero, 3. Zan bera Antzorrileta. Eta zeutzen zuzara, alabetan txikitsuena, gaztetsuena, eta zuzaitut maitien. Zema gure utzezu zure aitari, Antzorrileta? Derantzu eutzen ze, nik aita zuri gatzakara gizeri beste. Eta aitak orientzu ebanean zeutzen ze, baina zelan ezalek zure aitari olako berroa bat. Baina hori baino gehiago ustezu gure, urte idezu etxe. Bueno, geratu zaite geurien. Gau honetan behintzet, dan geratu zen. Baina zeukeles nora junik, egunek jun eta egunek etorri bertan. Daitxeban batien ardizain, bestien oiluego bernau, eta nibiltzezan batera eta bestera. Degun baten, han eguen bera betiko lanien ardiz zaintzen da, mutil gazte bat ikusi ban, zaldi eder baten ganien. Eta mutilek ikusi ebanean aneska politaan geratu zan bera gaziz batzuk egiten. Eta urren egunien joen, beste egunien bai, eta Antzorriletan poza, ezekizen zer pasetan jakon, baina poza. Arekan ikuste zitun, sasi jepe larro zabek jantzen jako zan. Deitxe baina zer zan diri pasetan jatena. Olen txerik, eta mutile jute zan da, bera pozik. Degun baten ez eutzen mutilek, Antzorrileta, zegaiti pentsetan dozu nietorten azele egunero ona. Ez dakipanik, bai Antzorrileta, zeugaz nago maite dute, hain zaitut maite. Ta berak erantzu eutzen, baina ni zure moduko mutila beratzak, hain mutile derrak, eta ni baina zelan, maite zaitut ba. Da pentsetan doganera, egunen baten, zeugure bat oso, zeugaz eskontzie. Kaixo, Gabon. Teri Barrola. Hola. Gabon. Ipuin kontatzailea. Bueno. Hemen gara. Teri Barrolarekin aspalditik nuenik hitz egiteko gutizi hau, aspalditxotik, eta gainera Teri Barrola ikusi duzuen bezala, ipuin kontatzaile oso egoki horietakoa da, Bizkaitarra. Norentzat kontatzen dituzu batez ere ipuinok? Aurrentzako, jende helduarentzako, norentzat kontatzen dituzu? Bueno, nik aurrentzako bebai, baina jende helduak honeko beto aitzeitu, ez da? Ze nire euskeri bizkaierako da. Da umieko nik esten da belez euskera hori batua eta abar, askok eta askok, bestillo ondo ulertzen. Beraz, helduentzako kontatzen dituzu batez ere ipuinok, ez aurrentzako? Bueno, ni kontau aurrentzako bai, ez da? Baina heldue beti hobeto horrek ulertzaitu, Nire ustez, ez da? Noiztik datorkizu ipuinia kontatzeko zera, ohitura edo erreztasuna, noiztik datorkizu? Nolaz datorkizu? Bueno, ohitura nik unbetatik eukineban oso gogu ikesteko honek ipuinoko. Eta lehenengo, amak esate usten, hau poina, Antzorrileta euken izena. Oin kontatzen ari zinen. Hori. Eta dana ez dut esan, ez da? Baina oso amaieri ebe oso polita dugu, ez da? Eta amak gehienen hori esateban. Da esaten dutzen amari. Baina ama beti esaten dozuzuk hori ze. Ez dakizu besterik ala. Bai, jakin baina hori da politxena.
Eta gero aitari bezaten eusten, eta zuk zeintzu dakizuz. Eta arek esateban, ni perute marizenak. Da aita perute marizenak oso asko esate ustezan. Asko kontatzen zituen. Bai, asko. Eta gero beste batzupe, andrak egote zirinan herri aretan, nire herrian aurestian, goruetan daitxebenak. Arizia, ez da? Goruetan daitxebenak. Darepe, esate zituen horreko puñok. Da nik junte zarri egoten itzen euren onduen jaketiarren horrek. Dik ez diarren. Teri Ibarrola hain zuzen ere, berak esan duen bezala, Aulestian jaio zen, Bizkaiko herri txiki polit batetan, geroztik urte askotan Elgoibarren bizi da. Ezkondu zinenetik, ez da? Bai. Ezkondu zinenetik Elgoibarren. Bai, Elgoibarren, bai. Urte batzuk badira. Bai, 30 gora. 30 gora. Bai. Nungoa sentitzen zera gehiago, Aulestiakoa ala Elgoibartarra? Bueno, bakizu, noren herrizia ez da azten, ez da? Bai, Elgoibarbe maite dut. Bai. Zuk hitz egitean, berbaitean, batez ere Aulestiakoa egiten neuria beti. Zuria? Bai, bizkaieraz. Zaltzaituen nahastu Elgoibartarrek? Bueno, nosi peñero hori pasetan da, Bai. Geratzen dire batzukango berba doizap, ez da? Baina beti ukitxot gehia bizkaieraz. Zalduzu kontatu inoiz, Elgoibarren eta aurrentzako ipuinik, edo aurrentzako, edo helduentzat ez duzu kontatu? Ez. Ni kontau dodazan lekue dire, lehengo Arantzasun, bilara baten. Gero urrengo Loiolan, jesuitetan. Da baite Donostiako diputazio inbe. Bueno, gero txiago horretaz hitz egingo dugu alegia Arantzazuko hori zergatik izan zen, Loiolakoa zergatik eta baita diputazioko ere. Jaiotzez zer zera, basarritara ala kaleko mea? Ez, ni bertako herrizen kalian. Da ganera neure ego beti izin zen, dendan, dolan, dendik eunken. Baina zure aitak esate bateko basarriko lana egiten zuen? Bai, nire aita pai. Ama gostera, dendan egiten zuen? Bai, dendan. Ama eban sekule basarriko lan egiten ikusi. Ez zenuen ikusi? Ez. Ama beti denda arazuen. Beraz, basarriko lana zerdanik ez dakizu? Ez, nuk ez dut egin sekule. Ez da zu egin sekula. Aulestian zure urtzaroa, ze urte asko Aulestian pasatu zen? Bai. Nire urtzaroa izan zen, oso normala. Juten ditzen eskolara, 6 urtete gazazin ditzen, juten ditzen eskolara, eta bolan izan zen, ez da? Da gero, 13 urte nukezan nien, junitzen Bilbora, kolegizorat, egon itzen interna 3 urtien. Eta zer ikasi zenuen? Bueno, ikesi, ordunetzan ikesten holan, batxilerra 3 urtera arte. 3 urtera arte egin zenuen. Izetezan orduan, elemental da universitario, nik elemental. Herriko eskolan zebat urte egin zenituen? 13 urtera arte, 6 urtetik 13. Beraz, 7 urte. Eta orduko aurrak, aur lagunak, orduko maistra edo maisua, eta gogoan izango dituzu noski? Bai, gogoan ditut, bai. Bai, da lagunek eta zesan ipez, bai. Zer hizkuntza? Eskolan esate bateko zer hizkuntza egiten zen? Bai, ordu beti itxesan erdera. Erdera? Bai, beti erdera. Eitzen gendun euskera, kristabikazbide han bertan. Kristabikazbidean bakarrik? Bai, han bai. Eta gainerakoan beharturi zeundeten erdera zitze egitera? Bai, erdera. Ipuinik ezaltzen duen kontatuan eskolan? Ez. Ez, bat bez. Nik ipuine betik ezin dituen, ere gerezu gandik, eta zeutzuten horrek andra eta horrek. Da ganer horrek upoinok, nire gurezu pikez zituen euren haitxixamuma gandik, eta holan. Da haitxixamumak aurrerako egandik. Bai. Horrek izaldi datoz. Beraz, ipuinak zaharra dira. Bai. Aizu, eta esan duzu ipuinak kontatzen zure aitari eta amari ikasi zeniela batez ere. Noiz kontatzen ziran ipuinak? Ipuinak gehizenen gabaz. Apalduta apari hostian, eta holan eitxezirien, bai. Gehizenen holan, bai. Baina esate bateko basarrian eta basarritarrek eta hartozuriketan eta gabaz izaten zuten zer egina? Bai, baina guke... Zuek etzen duten horrelakorik? Ez kunken horrelakorik. Ez. Ze guk egin gendu beti, dendik enkoen etxien geure bizitze dozera, ez da? Duelako gauzak inez ezan izeten. Apaldute gero alkarregaz kontu batzuk izan, da inde gero haren jarraizen izetezan hori. Eta zuk orain kontatzen dituzun ipuin guzti hauek, zezuk ipuin asko kontatzen dituzu? Edo dakizkizu? Bai. Zemat esate baterako? Bueno, zemat jakin nahiko asko, baina 14 bat, edo 15 bat, edo lako. 15. Bai. Horietenak han gurasoe ikasitakoa dira? Bai. Gurasueri eta horreri andrari be bai. Andrari koruetan aritzen ziren andra hoieri? Bai, horreri be bai. Horrek orduen zirin banaiko edadetuek. Horrek androko. Oso ederki,
gehiago ipuin kontalari gehiago baltzan, hau andrau ez gainera, zenbat andra ziren, goruetan egiten zutenak, hau da, aria egiten zutenak, zenbat andra ziren? Bueno, nik ez dutzen itxuna, 4 bat, 5 bat, nik ez dutzen itxunak, Egon baserrietan da, gehitxua begozan. Baina bizintzen bertan kalien, ez da? Ostantzien baserrietan da, begozan golutan deitxe benak gehiabe. Zenbat basarri ditu ablestiak? Ni zenbat ezinik izan, baina asko. Bai? Bai. Han egongo dire baserrizeke, Zeko pradezak esatezako zan adazan, ez da? Daretan, baleko bako txien, 5, 6 baserrit jolan dauz. Bai. Haizu, Teri Ibarrola, zuk nik oso memoria txarra espaldi madut behintzat, eta gogoratzen naiz irratiko garaiaietatik, 77, 78 urte inguru horretan disko batzuk arkitara, 2 disko txiki uste dut arkitara eman zen dituela. Uste dut... Beno, horre deukiz, Egon, horre deukiz batek, ez horre dire disku bi, ez da? Baina upuine 5 bat edo dire. 5 ipuin, 2 diskotan. Bai. Eta hain zuzen hori urte horietan argitara eman zen dituen, ez? 77, 78 inguru horretan. Bai. Nork bultzatu zinun ipui horiek egitera? Horre nik esan dituen nien, lehenengo nire koinetua da, eta Luis Villasante, ez da? Euskaltzain burua. Hori. Euskaltzain burua. Are beti izatuzten, zuk ez dakizu zozer, irakurteko edo zozer euskera hori, gehiago jakin daitien, ez dakizuzuk, kolan zozer lango pasadizun bat edau edori edota, eta esatuzten zarriten. Eta zarutzen idakite zupoin batzuk. Eta berari izan dutzen lehenengo, eta asko guztau jako zan. Eta gero... Hemen ditugu ipuin horietako batzun irudiak, irudi bakar batzuk hemen dauzkagu. Gainera harritzekoa da, bajo abajo negra, hor zeak, nahiz eta euskeraz kontatutako ipuina diran, izena gerteraz jarrita daude. Bai. Eta nola izan zen, kontatze hori, edo diskoak egite hori izaten ari zinen da moztu egin dizu? Hori izan zen Donostian, Diskos Columbia. Bai. Baina gero, lehenengo pentsauen hori niri entzuztenien Euskaltza handiako batzarrekuik eta entzuztenien niri hori, zezan ditunikonek Loiolan, Arantzasun, eta Donostian, diputazioan dara, ez da? Loiolan eta Arantzasun Euskaltzain diaren bileratan, okerez banaiz. Bai. Eta baita Donostian be. Eta han ezaben horrek Euskaltzan diakuek, hori pena salaolan bertan bera iztie, eta disko batzuk ataratie, oso ona izango litzatekiela, ez da? Eta gero lan izan zen Donostian ataratie. Bai. Ez ema denporan kontatu zen dituen ipuñok? Zema denporan, horrek izan zirien, modu guztietara be, eitxe ban, aitak, erun zan, gizon bat eiteko, ez da? Kerzauen eiteko be beste gizon bat etolan. Da nik areek, preparo nituen, eiteko, eta arepe zirin bizkaieraz berbaite benak. Bizkaieraz berbaite benak. Hori. Eta horrek bazuen asmo bat, bazuen intentzio bat, alegia herriko hizkuntza, zezuk euskera, herriko euskera egiten duzu, ez duzu geroz ikasitako euskera egiten? Ez, ni beti errezen, umetatik zineban euskera. Umetatik ikasi zenuena. Hori. Beraz, diskoien eginkizuna asmoa, helburua edo nahia hori zen azterketa bat egiteko euskera izatea. Bai. Grabazioan, zenbat aldiz grabatu behar izan zenituen? Dan egun baten. Dan egun baten egin zenuen? Bai. Dana. Jungini nahiku goiz, Donostiara, nahiku goiz. Eta lehen egin duen, bertan berba, eta zera. Eta gero hartzaldien ez eskuen juteko, da nahiko bela prest, eta hartzaldien danak. Nik ez dakit pasan baten porenko genduen, 4 bat ordu edo 5 alderara. Ja, bai. Ez atzinen beldurtu? Ez. Oso patxadaz da, oso, bai, ondo. Ikusten dut, pentsatzen dut patxaraz egingo zenuela, ze gaur Euskal Telebistara etorri zeranean ere zera batere izutu. Bueno, Badirudi ezagututako tokiak edo oso dominatzen dituzun, menderatzen dituzun tokiak direla hauek, ez? Bueno, bintzete nahiko tranquil nago, ezinik esan bestera. Ezinik esan bestera. Bai. Aizu eta zure ipuinak, Antzorrileta entzun dugu hasieran, baina batez ere Peru eta Marixi eta izen horiek asko erabiltzen dituzu. Bai, Peru eta Marixen azirin, antxinetik datozanak horrek, oso antxinetik. Ez atebe nire amak eta horrek euren naitxitxek eta mumape bai. Da arek be, beste batzuk nik ez egitetu lan. Bai. Da Peru eta Marixen zen gehien esatez zituenak, nire itaketa. Peru eta Marixenak. Peru eta Marixena da, 2 erdi edo gehiago. Bai.
Zergatik, zer esan nahi dute? Peru eta Marisek zer esan nahi du? Nik ez dakipa, antxineko izenen batzuk edo, segaikidan hori, eta beti izan ganera, Marise bajakitxun, ez da? Eta Peru tonto samarra. Peru beti egotezan Andrin benpinez, beti tonto samarra. Ez dakiz segaikidan. Beti Andriare mendian Bai, hori. Hori zan, behar bada Aulestiako familietako psikologia edo? Ez. Aurestian niko neba olako gauzerik ezautu, baina, ez dakipa, ez segaitizan. Ez da bizu, ez zenuk esango zergatik. Ez inik esan segaikidan, ez inik esan. Zenuk esango. Baina, hola urteten dago, horretan upoinetan, Peru bat tonto samarra. Eta Marise beti ari agintzen. Haizu, Arantzazu errebistan ere publikatu zenituen zuk garai batean Ipuiak. Bai. Zergatik, hor ere, Luis Villasante zure koinatuak eragin zizulako, ala... Bintzete nien itzen kugunara esaten ipini daizela, ez da? Baina diskutatik edo hartu zituen, da ba... etzan izan, zeuk espreski etzen dituen idatzi. Neuko idatzi itxezan izen, Ez. Eta zergatik ez duzu idazten? Zergatik etzen dituen idatzi orduan, zergatik ez duzu idazten orain? Beurek hartu zituen ez diskutatipa, nipe, zakipa, zer esan? Zeltzaizu inoiz burura etorri hori, idatzien behar duzunik edo? Ena entzun barik hori nire koinetu partetik. Zema bider esate usten, eta geiz jabe ganera, egin itxukila ikesi edo abarda, bai. Ze, horrek nik esan dituden upoinok, danak argumentue bai, danak lengue, bai gauze batzu nuki pinikupe badire, Zeukeran zitakoa? Bai. Horregatik, beraz. Osea, gauze batzuk, ez da, neure burure torri eta alan ipinikupe badire. Baina, sarri ez eus berak, geiz jabe egin itxukila, didatzi ganera. Eta ez alduzu pentsatzen hori egiterik? Orain esate bateko, patxaran bizizera? Bai, niboko tori etxeko beste denbora. Horregatik, denbora hori badaukazu. Bai. Eta zergatik ez duzu idatzi nahi beraz? Baina, ez dakipanik. Arek esatu ze beste batzu pesan benitxukila. Bai, hone bestiotire argumentu behintzat dan nada antxinekue. Bai. Argumentu denak. Nik ipiniz edaz, iz batzuk, bitxartien, ez da? Bai, adana da, antxinekue. Irakurri? Ipuin asko irakurri duzu, ala ez duzu ohiturarik izan? Bai, irakurri benditu batzuk. Da, esango duzu, hori ez dela ondo esaten badot, baina sarri erizitzet neuriri, arek irakurri ditu denari baino, hobeto. Bai. Bai, egize da, Behar bada, besterena ikusi eta gero jantzi egin dituzuelako, ez? Ez dakipa. Bai, nuko lan, areri zozerre faltate jaken edo ez dakipa. Ezu, Teri Ibarrola, ipuin bat kontatzeko, ipuin bat ikasi edo asmatzeko eta kontatzeko zer behar da? Bueno, ikasi edo asmetako apur bat bi da, zer esanko zupa, fantasia apur bat edo, ez da? Apur bat bi da. Baina ez dantzin bestakipanik. Zer esan? Zuk fantasia handia, imaginazio handia alduzu? Bai, imaginazioi badote. Bai? Bai, badot. Hori egize da, Zertan pentsatzen duzu, zer amets egiten dituzu ipui bat asmatzean? Zer asmatu, gehien izeten daulan, maitetasun aldera edo, gehien olako gauzie izeten da. Maitetasuna jokoan jartzen duzu eta persona berezia jokoan jartzen dituzu eta bar. Bai. Aizu, Teri, zuk alaba bat baduzu? Bai, alaba bat. Gainera gaur Euskal Telebistara lagundu dizun alaba bat. Bai, bizoketorri gara. Bai, badakit Elgoibarko institutuan irakaslea dela. Bai. Eta gainera orain, euskara ikasteko metodo bat edo egin dutela lantaldean, ez? Bai. Zuk balduzu parterik, metodo horretan? Ez, nik ez dut parterik hartu. Zuzu parterik hartu? Ez. Bertako mintegi eta bertako institutoko beren mintegikuek, ez da? Injabe, bizen, euren arte injabe. Baina zuk esate bateko lehen komentatu duzu bezala beti herriko euskara hitz egiten duzularik eta abar, aholkurik, konsejurik eman aldiozu metodo hori egitean, ala... Ez, nik ez dut edemon. Zergatik ez? Nipa, eureko betengo ete da ben edo ez dakipa, nik ez dut egena sartu ezetan be. Baina esperientzia dun pertsona baten konsejua beti dator ondo? Da gero ganera egiten da belez, euskara batuen gauze horrepe, nobera beraztzeratu egiten da gero. Zerik eitxopan hori bizkaieraz, ez da? Darek egiten da euskara batua, liburu horretan, eta ni bakizu, bazeratu.
Bai, baina zeuk ulertu, esate bateko... Bai, nik euskara batu ebe ulertu bai, Ulertzen duzu. Bai. Nik irakurten badot eta dana ulertu, eta niri berbait usten inbedan elurtzen dut, dana. Beraz, ez dago oztopa hundirik, hitz egin behar bazenu ere laster ikasiko zenuke. Bueno, bai ez pentsatzen dut. Zuk behar bada beste euskerako soago bat egiten duzu, hau da, Aulestiako euskerako soago bat egiten duzu, eta horrek bere balio ikaragarria du, noski? Bai, ez dakit, Iduritzen bai zait? ez, pentsatzen duzu bai ez? Iduritzen zait, iduritzen zait, eta ez du gainera zalantzarik. Bai ez da, Eh? zeur ustez bai ez da? Herrietako euskerak bere balio itzela duela. Bai. Zuek... Bai, nire koinetuek aita Luis Villasantek bardin esaten dau, berentzako asko balio da bela. Eta sarri askotan nik esaten doda ninga holanean txineko ezaren bat edolako bape, gustaute egoten da. Bai, hori egize da. Zure iritziz, Teri, noiz egiten da euskera hobea, oin ala lehenago? Bueno, nire eritziz lehen pentsetan doneko biagoa. Eta apera zaua. Nik alan pentsetot ez da? Batez ere zertan zegoen aberastasun hori, eta zertan dago oraingo euskeraren pobretasuna, zertan iruditzen zaizu? Boine euskera ikesten da bena gehien apa, dakiz esaten modu batera dana, ez da? Da guk igule esatugu gauze bat bera, hiru modutera edo, igula haure be. Zuk Aulestiatik Elgoibarrera etortzean, Aulestiako gauza asko ahaztu behar izan alduzu, eguneroko bizitzan, eguneroko praktikan batez ere? Bueno, eguneroko bizitzan, bai, nitzako bizimodu eukiban kanbizu bat, ez da? Zan beti, eitxene neure bizitzie den dan dolan, ez da? Bai. Da beti, jentartien, da, hemen beste modu batera neure etxien edo neure pizuen edo, ez da? Hori bai. Baina, zean jentasko gazeiten ebane, bakizu berbabe, dendara baz jentaske tortezan, eta baserrizeta tipe bai. Hementxe zaudu hor ikusi dugu zure argazki bat zeure jaiotetxearen aurrean, ez? Bai. Ana Aulestiako jaiotetxearen aurrean. Hemen zer egiten ari zinen? Bueno, hemen egiten, bertako baserriko jantzizek eta ipini, ez da? Da, holako, nuke sekulen einen lanada baina, badakizu? Bostxu hartu neban, ez dolako baserri bezala, edo... Hor zure alabatxoarekin, hori Elgoibarren dago. Bai, San Bartolome batzu zirian. San Bartolome batzutan. Bai. Zemat urte zituen hor zure alabak? Nire alabak hemen, 5 urte aldera. 5 urte aldera. Bai. 5 urte aldera. Bertan kalian ebizen zerak, ez da? Hor zure senarzanarekin. Erretratistak edan atare euskuen. Hemen hori senarrarekin, bai. Bai. Eta gero uste dut badagoela ondoren badatorrela beste bat, zure senarrarekin eta aita Luis Villasantarekin. Lotura handia alduzute, zarekin, Luis Villasantarekin? Oso handia. Oso maite dugu. Bai. Hor dugu. Bai, hori. Villasanteko orain baino urte batzuk gutxiago zituen. Bai, bueno, danok. Baina, hori dago Bilbon, Gran Bizen askarien, atzien, hori Jesusen bizotzene monumento dori, dantxe datarata. Hori Teri Barrola da. Hori diskuen... Diskoaren portadan azaltzen dena. Zemat urte zen dituen hor? Zemat urte, hor, neuk esanik, 37 urten. 37 urte. Beraz, orain baino, 20 gutxi gora bera? Bueno. Azkenian esan dugu zera hori ere. Esan didazu, ipuiak idazterik ez duzula pentsatu, ez duzula nahi izan? Bueno, ez dakipanik. Nahi izan, ez dut hainbeste gogo hartu edo ez dakipanik zerrezan. Aizu, eta ipuien kontua orain gabonak eta eguberriak eta urteberriak eta pasatu berri ditugu. Ez altzen duten kontatzen gabonetako ipuirik edo eguberritako, olentzero esate baterako. Zaltzen zuen ipuietan izan... Ez. Niri eupoinetan ez hori, olentzero. Etzan agertzen. Ez. Zergatik, Aulesti aldean etzan olentzeroaren entzuterik, bai. Bueno, olentzero baino gehiago, gabon jaiziek etolan bai izta, da gero bait urteteben jentieko lane abesti batzuk hinjebe, gabonetan, etxerik etxe eta holan bai. Baina, olentzero ez. Zer abestuten zen gabonetan? Gabonetako, gitxigora bera, gabonetako abestizek, astu behin jena oin zeintzu zirin begiz izan, baina bai. Zer ibiltzen ziren, neskak ala mutilek edo? Generali mutilek. Bai. Da urte barriz be bai. Urte barriz be bai? Bai. Urte barriz be, bizperan urtete ben. Bai, urte barrinkariz, txarri, belarri, da holako abesti batzukin.
Asaber noskuk izango zirin, ez da? Bai. Baina behintzat kanteta zituen, bai. Kantatzen zituen. Nola kantatzen ziren? Bakarka, soinuz lagunduta, txistuz, Bai, soinukin. soinukin ibiltzen ziren. bai. Eta zer egiten zuten? Oliaskoak batu edo... Bueno, emoten jaken hartu. Emoten jakena. Horiz. Ta zer ematen zitzaien? Txorizo batzuk, eta baserrezetan olako gauzak izate zirin. Da kalin kaleko gauzizo zer, ez da? Aizu, gaztearoko urte hoien enbidiarik sentitzen alduzu? Bueno, ez zera zaharra oraindik ez dago hori izaterik ez dago. Ni konformera zoin be, nire bizitziaz. Bai. Bai. Ez zinak bizitzera berriz aulestiara joango, ala bai? Bueno, ez dakit hori zengo neukien, baina, bueno. Oraingoz ez duzu pentsatzen behintzen. Ez, oraingoz ez. Oraingoz elgoi Eno barren. izatere ezetzik, ez da? Eno izatere ezetzik. Oraingoz elgoi barren gelditzea nahiago duzu. Oin bintzet, ez da jakiten hemen, gero zerreingo dan edo, ez da jakiten, baina, bintzet oraingoz, ba. Orain, hasi berria dugun urte berri honetarako zer asmo dauzkatzu, zer? Baina kontizu, oinarte egiten dodan bizitza izango da. Bai. Txigora bera. Bai. Baina esate bateko gaurko elkarrizketa honen ondoren nonbaitetik ipuina kontatzera dei egingo balizute zer? Joango altzinak, Bueno, izetzik esatera. Ez. Bakizu orain Euskal Herrian zorionez, Bai. modan jartzen ari direla txiste afariak esate baterako. Bai. Entzun de banau. Entzun da zaude. Bai. Eta ipuina afariak prestatuko balira? Ulan, ez dakipa. Ulan, zela ere zen gutzupa, upoinek eta kontetita guzteta jatezta, horrek esatieta. Baina batzuk itxituen areke, jaizek eta areke, saratak eta areke gauzik guztiek, hina bain beste gogo ez, horretarako. Beraz, garbi dago, ipuina afaria aintzat ez zaizula gustatzen. Ipuina kontatzea, baina ipuina afaria ez zaizula gustatzen. Hori. Zatzera juergazalea? Bueno, juergazale bai, niri posatu alan guzteta jat, baina ere batzuk itxituen areke, satan dizeketare, kantaketare, txistetare, ez da gipaz esan. Zezu gustatzen. Bueno, eta liburu bat idazteko erabaki hartuko bazen du, zer kontatzetik hasiko zineke, zer ipuin kontatzetik hasiko zineke, Teri Ibarrola. Bueno, nekun betanik ezinikuek. Bai. Bai. Baina gero esate batereko asmatu, zerbait asmatu beharko zenduk ez? Bueno. Asmoko nuke zer, ez da? Asmatuko zenduke. Bai, ez pentsetan donik. Aizu, Teri, bueno, 30 minutu inguru baditugu, berriketan, eta noski, garbi dago, ipuin bat kontatu hasi gera. Bai. Eta ni berriz ere ipuin bat kontatzea eskatu. Ez dut amaitu dana, baina behintzete... Ez dut amaitu dana, baina orain nahi nuke ipuin bat hasi eta amaitu egingo bazeno. Esate baterako zer ipuin izaliteke? Bueno, babaditxozu Perute Marizen bat, ez da? Perute Marizena? Bai. Lehenu kontatu didazua beste bat, begixe bota? Bai. Begia bota bata bateri. Begia bota batari? Bai. Hori kontatuko bai nuz, Bueno. Bai? Ba, ondo ditxozu? Oso ondo. Beraz, orain gure programa errealizatzaileak bere ala zure irudiak egingo ditu, kontatu, begia bota batari. Bueno, begia bota bata bateri. Peruk eta Marizek euken semetxu bat. Seme bakarra, eta bere zan bat onto samarra. Ta urtia pebaio izan aurrera, egun baten beren amak Marizek esan eutzene. Seme, eskontzia dozo zerbe pentsauen biko dozu? Ne, amanik eskontzia eta, bai, pentsauen biko dozu, zerba? Untxe da zazoie? Bueno, zelan enbida ba, ni zelan ingotot hori bata. Zelan ingo duzun, guztetan baizatzuen eskaba botare, bota begia. Bueno, ama zelan bata, bueno, gaur, gure usun hildalez hori, badakizu zein hildalez da, ara etxera gau belara jenta asko juten da. Eta gazteriz ebe bai asko neskak eta. Eta zuk antxe bota bata bateri begia. Bueno, ama ingo dut orduan zozer. Bueno, iban base, begizia botateko zein getedonik. Bak ezingo da. Gurar dezeriatarako dutzetaz begizek, erungo ditu poltzatxu baten, botako dutzetaz neskari. Bueno, bajunzan etxaretara gau belagalekure, eta hasi ziren eskapazetan, eta beran askaburuen ganien.
Da itxeban, hori xo politxe da, bota bitzea da, danba, bota dutzeza. Handi gorotxoa beste bat eta ariri bebai. Da neska padurak azarratute. Da pentsauan berak, nire ama begiza botatek ez zeuz baina, amen? Neska guztik azarratuta aldatu uste, ian izen bio da noin. Ai ba. Da junzan etxera, triste. Dezutzen amak zeme? Bota dutzezu bata bateri begiza, ala zer da. Ai ama, bata bateri? Bai bateri baino gehiari be, bai adanak azarratu. Jesus, azarratu, zelan ba. Bai agarria zelan intxosu ba, danari, bateri zeutzunik. Bai bionik ama begize botata ba, andalantzi bat, ze begido zezate ustezu. Bai ba, nipa zeuzele begize bota bidala, batara utze da sardizeri begizek eta danari bota. Nunca ardizeri, ba geuriri. Ai jangoiku, ardi guztiek alberri galdu. Begizek atarata, da oin hori ganen eskakinen. Jesus, hau da ba nahi bagiezme. Hor ba, bai holan ez teitzen, zuken biozune da, neskaba guzteten jatzunien, jun eski ganatezan. Ai, ze polita zara. Ai, zelan nauen zugaz maite mindute. Ni eskontuko nitzateke bat zugaz dolan. Ai ba, nik ez dut horik jakin di. Ni bai oin, zen biodan ba nikoin. Bakitxu, oin ezingo zara eskontu. Ne ama, ondo triste biziko naz bani eskondu barik. Ba hori zen jozuten kitxu ba. Kitxu? Eta horretan amaitzen da ipuina? Horretan amaitzen da. Da geratzen da ba, zeme hain triste, da Marize Pasaken zerrein zema aregaz da kitxu. Holan geratzen da. Hola zen geratzen da. Bai. Tristea, ez amaiera tristea. Bai. Haizu, baina lehenago, antzorriltarena ez dugu amaitu? Ez dugu amaitu. Ez dugu amaitu. Ez. Joan zan, auzoko baserrira, Bai. eta han jaso eban, Bai. hango etxeko handiek. Bai, hango etxeko handiek. Eta mutila jute zan ba beragana ez da. Da bai, eba zeutzen bai agure bado beragaz eskondu. Da bai, etorri zan eskontzek egune. Da, ba eskondu zan. Da, berak beti eukitxeban beren aitak ezeti bildu arrein, oso goguen beren aita. Eta bentzeuban beste gutara, deitzi, aitari. Da baite, deitxu eitzen, este gutara. Da ba junzan, este gura aita, dezeutzen, jana ipini bibenari, ez zeutzen, nire aitan aragi gauzieri gatzik ezein. Beste guztieri bai, baina nire aitaren ari ez, dolan izen zan, ez zeutzen gatzik. Gero, hanbaitxo zanien janori, ez zeutzen juna aita ganata, berak, aita, zer ez zitzezu janari zeri, eta bertoko jai zeri, gauzari, ez zeutzen oso ondo danari, baina gauzetxu ba pasau da alaba, ba zer gauze ba, ba nire araki gauziek ez da eukigatzik. Ez baita, zelan euko eban ba, da segaitik ez ba, ba zeuk ez dakizu, zelan esan eutzu nien, gatzak karabizeri beste, gure neutzula, zelan botan enduzun etxetik, ez dukezu gogoan aitat, bai, oso gogoan. Ondo igerten dot gatzak aragiz esan maite daben, eta zupe baini. Asegaitik, da mututen hau alaba, zugazen jabanagaz. Bueno baita, baini bardin gure utzut hori gaitik, toso parkatzen dutzu barrutik, eta gure bat zu etorri negaz bizizetera. Dalan izen zan, beragaz gero handik aurrera bizitzen zameti. Antzorrile dagaz. Ipuñaren azken ona. Horrena oso ona izen da. Horrena oso ona. Bai. Bueno, Bateri Barrola, mila esker. Ez da segaitik. Mila esker. Gurekin berrekitaldi txiki hau. Bai. Pasatu duzulako, edo pasatzeko oparia egin diguzulako gutxienaz. Bai, bueno, ni oso pozik egonaz neube. Eta badakizu, ikusentzule, ipuin kontatzaile bat eraman nahi baduzu, hemen duzu, aurrean ipuin kontatzaile hori. Eta besterik ez gaur gaueko emanaldia honetan amaituko dugu hain justu ere. Datorren asteartean, da nahi baldin baduzu, gurekin izan nahi baldin baduzu behin, beste berrekitaldi bat, beste aurrez aurre bat. Azpilagarekin, ordura arte.